zenidan, baina erantzunik ez. Galdetu zenidan, bide laburra zein den. Galdetu zenidan, baina erantzunik ez. Galdera bat irekitzen hasi da zauria. Berandu da. Galdera bat ta espero etzen nuen erantzuna. Gaur eta orainez. Eskatu zenidan ta eskaintzekorik ez. Eskatu zenidan ta emateko deus ez. Eskatu zenidan ta eskaintzekorik ez. Eskatu zenidan ta emateko deus ez. Galdera bat irekitzen hasi da zauria. Berandu da. Galdera bat ta espero etzen nuen erantzuna. Gaur eta orainez. Galdera bat irekitzen hasi da zauria. Berandu da. Galdera bat ta espero etzen nuen erantzuna. Gaur eta orainez. Lokatzez gainezka etxea, ibaiak eztanda egin du. Ta gurea zen ardura, ibaiak gainezka egin du. Saiatu garbitzen, tematu markarik ez uzten. Indartu lehiotateak,
lokatzari lekurik ez uzten. Zaitu dala hemen, kolpe bat ez dena lokazten, baina behin betiko ez da ezer, lokatzak utxunea bete arren. Lokatzak kanpora baina berdin duia da, horma nola lokatzaz, barnea markaz betea da. Horma nola lokatzaz, barnea markaz. Barnea markaz, barnea markaz. Eskerrik asko. Tampoco